etxean aritzea, hori da. Inauguratu zenetik gonbidatzen ginduzten urtero, eta askotan behin baino gehiagotan, eta olatxe, poliki-poliki, ba, oso babestua sentitu izan naiz beti, eta harik eta lehendabiziko zuzenekoa grabatu nuen arte, gaur, eta gero bigarren atorria, eta orain hirugarrena, orduan nik uste bataz beste hogeita hamabost berrogei bat emanaldi egin ditugula urte hauetan han, eta bai, batzuetan baldintza guztikoak baino are garrantzitsuagoa dira guretzako giroa, harrera eta nola sentitzen zaren tokietan, eta nik uste besterik gabe, hola gertatu da. Eta gauza ederra da, alde horretatik. Ez dakit zuzeneko diskoa garrantzitsua dien, ze bere hortan badira modalidade bat, rockaren barruan da abar, baina niretzako oso baliagarri izan dira. Nik uste aurreko bietan gainera diskoa ondu eta gero taldea ere aldatu egin dut. Badirudi talde bakoitzak bere nortasuna daukala eta kantuak nabarduretan batzuetan oso nabarmen eraldatzen ibiltzen dira. Eta halako batez, ba, niretzako beti izan dira oinarri on bat aurrerako pausurako. Ez nezak esplikatu, ez naiz, bueno, lehen hasiera batean disko guztia ziren zuzenean, estudio batean egin da, baina arratsalde batean, ez, jazz disko guztiak, Sun, Motown, disko ikaragarri horiek egiten zian, dida, ez. Eta orain teknologiak ere gero eta gehiago ematen du bidia hori gerta dadin, eh? Askozaz errezago da orain. Eta hori da, nik bilatzen dudana. Sasoi hauetako, kasu honetan, 11 urte hauetako uzta jasotzea. Arkaitz Miner, Asier Oleaga eta Lutxorekin, Lutxo Neirarekin. Eta nik uste disko honek oso ongi lortzen duela hori. Esperientzian. Zen eta nekeza da. Zuzeneko disko bat nekeza da. Eta orduan nik egin nuena da lehendabiziko grabazioa taldekide guztien artean banatu eta egin genuen porra bat, ez? Bakotxak bere gehien maite zuen toma, izan larun bateko edo igandekoa, eta gehien maite zuen kantu. Orduan denok batera jarri, eta uste dut 12 atera zirela denok ados, zirenak, nik entzun gabe, eh? Eta gero, hola, miaketa handi bat, eta hori ere bada abantaila, esan disko hauek uste dut eta 4 kantu grabatu genituela, ontarako, orduan 10 kendu ditugu, ia antxu ordu bete da diskoa, ez nuen luzeago egin nahi, hor ere iritzen zait soberan zehatzen garela, gero inork ez dezak entzun holako musika zea tarte luze bat gaur egun, eta 14 gelditu ginen. Baina orduan hasi nintzen ni lanean zen, eta bestenez zuzenekoak lan nekeza dira. Gauza burua beste nun baiten jarri behar da, estudioan askotan detailean aritzen za, nabardura hau bestia, eta zuzenekoan erreparatu egin behar zaio giroari, ez? Nola kantu, nola esan da dauen, da hori dena.